Partidu Popularri argi eta garbi esan jakon, hasieratik. Ez dago investidurarako biderik azkematen Boxen parte hartzea guztiz ezinbestekoa salako. Pentsetan dugu, egin beharko diren akordioak nahiko, bueno, askoren artean izango direla, konplexuak izango direla, eta oreka bat, konplexitasun hori agertu behar zela maian. Eta oreka hori, eta abertzaleen ordezkaritza, ba, bueno, Euskal Alderdi Jeltzalea emon leikela mai horretan. Ez bakarrik horrelan guk ikusten genduelako, beste talde politiko batzuk ere ikusten ebelako, eta esaten ebelako, eta esaten eben beren konversazioetan PSOE-rekin, ez alderdi bat bakarrik, batzuk. Bueno, hau ez da horrelan gertatu, ez gauz gu, ez da beste inorrere, nik uste dut zentzu horretan, ba, ez dala, ez dau irudikatzen, ez dau emoten maiak, ba, bueno, ba, benetan hemen pleno barruan dagoen ba, anistasuna. Ez dago, gero, ordezkatuta gero maia. Eta amaitzeko, gauza argi bat, esan gura dut, Euskal Alderdi Jeltzaleko Euskadi buru batzarrak, ez da oinoz, ez da baidatu, ez da planteatu ere, Euskal Alderdi Jeltzalearen zat, kongresuko lehendakaritza eukitea, badakit, hainbeste gauza berroa indirela, hainbeste asmakizun, bueno, jendeak asmatu inbiar dago, eta horriak bete. Baina ez da hori planteatu Euskadi buru batzarren maia. Eta azkenik, amaitzeko oso konplexua izango da, bueno, aurrera, itxen badau, legealdi edo legintzaldi hau, konplexua izango da, guk lan egingo dugu, aurrera egin daiten, Euskadi eta bere jendearen interesak puruan eukinda, eta honen onurarako lanien, eta guk eskaintzen duguna da elkarrizketa, negoziaketa, eta bueno, ba, hitzarmenak lortzeko helburua. Ikusiko dugu zer gertatzen da. Baikorra izan behar naz, azken baten, negoziateke guztietan baikorra izan behar dalako, baina, bueno, neurtua.